Bai, beraiekin dantza egiteko gogoa sartu zen, eta orain ere dantza martxoso bat dugu bigarren mailakoen eskutik. Laugarren mailan ikasi dugu lurra zaindu behar dugula, ez da, Gabriel? Bai, eta zein garrantzitsua den hori egitea naia. Bigarren mailakoek ere hori esan nahi digute. Zain dezagun gure ama lurra bakarra dugu eta. Aurrera bigarren mailakoak ama lurra bestiarekin. Mundur